lehenengo moduluan, Genialin pare bat kontu hiru egin behar ditugu, bai? Hortaz, pentsatu dut, bueno, nik egindakoaren inguruan, bai? Bueno, azalpen batzuk ematea, bai? Lehenengo moduluan, lehenengo diapositiba egin genuen, bai? Eta bigarrenean berriz, bigarren diapositiba, bai? Vale. Nire kasuan, bigarren diapositiba horretan, bueno, hemen aurkezten dut ISBaren erronka nagusia zein dan, bai? Eta hemen audioa daukat, bai? Vale. Nire kasuan, ikasleak, bai? Euskal Arantzazun lan egindako hainbat euskal artista ezagutuko ditu, bai? Euskal artista bakoitzaren obran topatu beharko du desagertutako apostolua, bai? Hori litzateke asmo nagusia, bai? Baina ikastaroari begira nahikoa da guztian idea egin beharrean nahikoa da lehenengoa eta bigarrena egitea. Bueno, hori esan da, bai? Nestor Basterretxearen obran topatu beharko dute desagertutako apostolua. Eta hori ondo eginez gero, klabe bat jasoko dute hurrengoa sartzeko. Eta hurrengoa Xabier Egañarena izango da. Bale? Hor sartu eta ikastaroan eskatzen dutena horra amaitzen da. Bale? Hori egiteko nik 3 diapositiba gehiago erabili ditut. Lehenengoa, Nestor Basterretxeari dagokiona. Alegia, klik egitean honen gainean, gero ikusiko dugu, ona etorriko naiz. Bai? Hau, Genialik emandako plantilla da eta nik egin duena da editatu, bai? Horen ikusiko dugu nola editatu. Bale? Asmatu ezkero, bidali sakatuko dut, eta hurrengo diapositiban zoriondu egingo du ikasleak, bai? Eta hemen, beste, botu bat emango dut, hurrengo erronkara pasatzeko, bai? Hemen klik egin ezkero, 5. diapositibara jongo da, baina ezingo da sartu, bai? Lehenago, hemen ikusten dugu giltza bat azaltzen dela, bai? Klabe bat eskatuko baitio, bai? Bale, klabe hori aurreko diapositiban, bai, jasoko du erabiltzaileak. Bale, beti ere erronka asmatzen baldin badu, bai? Zerren diapositiba bat ere goreta daukat bazpare, bai, baina ez da ikusten izan ere hemen aukera daukat, bai, diapositibari ikusgarri egiteko, ala ezkutatzeko. Bale? Kasu honetan ezkutatuta daukat. Bai? Bale. Bueno. Beraz, has gaitezen. Nestor Basterretxearen gainean, hemen, sakatzen duanean, nahi dut hurrengo diapositibara joatea. Bueno, sakatuko dut, eta hau aktibatzen zait, bai? Hemen sakatzen badin barat, barretzen dit, zer egin barret, zer egitea nahi duzu gainean sakatzen duenean? Bueno, hemen esaten dut, ze horri aldera joatea nahi dudan, bale? Kasu honetan, Basterretxearen horri aldera, bale? Gorde. Bale. Zer gehiago? Bale. Xabier Egañaren gainean klikatzen aldiz, 5. diapositibara joatea nahi dut. Honetara, bale? Baina, esan dugu hor gako bat eskatzea nahi dugula. Bale. Horde? Nola egin gakoa eskatzeko? Bueno, oso erraza da, bai? Egañaren diapositibara etorri, eta hemen, bai, kontraseina gehitzeko aukera ematen du, bai? Hemen ez bada ondo ikusten, beste bat enpratuko dut ikusteko, bai?
Añadir kontraseina gehitu, bale? Hemen gehituta duanez jara, bai, giltza sartzen zait, bai? Bale? Hor sakatu eta hemen kontraseina zein den ipiniko dut, bale? Bueno, hori ulertuta orain gauzarik errazen da dator, bale? Nester Basterretxea erronka egoki betetzean, automatikoki Xabier Egañarenera eramango nau, baina horretarako kode bat sartu beharko dut, bale? Hori da egin behar duguna. Bueno, orduan, hasiko naiz. Nester Basterretxearen gainean klik egin eta hirugarren diapositibaren arama. Han, galdera badaukat. Zen horitan dago desagertuen apostolua eta 1, 2, 3, bai? Aukera ditut, bale? Eta erantzunak hemen daude, bai? Erantzunak eta galdera editatu izateko nahikoa da klik bikoitza egiteakin hemen eta sartzen zait. Bueno, lehenengo erantzuna, bigarrena eta hirugarrena. Eta hemen adierazi beharko diot markatuz zeinan zuzena, bale? Galdera berriz hemen ipiniko dut, bai? Zer gehiago? Ekintzen gainean sakatzen baldin badet, aukera daukat mezu bat jartzeko, bai? Alegia, asmatuzkero, salto egin dezan pantailan, bai, mezu bat. Eta nik hausa jarri dut, oso ondo, urrenko erronka egiteko kodea hause da, 1, 2, 3. Orduan, asmatzen baldin badu ikasleak, kode hori jasoko du, Xabier Egañaren erronkan sartu izateko, bale? Gainera, hemen bidali azaltzen da, bai? Eta hori, nik bidali jarri dut, berez beste edozen hitz ipini daike, horretarako diseinuen sartu, pertsonalizatu sakatu, eta botoian, bai? Personalizatua sakatu, eta hemen idatzi botoi horretan azaltzen egin zuena, bale? Bueno, beraz, nire kasuan, hau da, erantzun zuzena, bidaliri emango diot, mezua azalduko zaitzemen, eta ondoren, pasako da hurrengo diapositibara. Eta hurrengo diapositiba, zoriontzeko diapositiba bat. Hau ez da beharrezkoa, Bale? Hemen, hurrengoari sakatzen baldin badiot, Xabier Egañaren diapositibara sartu nahiko du, bai? Baina, orduan mezu bat azalduko zaio, kodea sartu behar duela esanaz, bale? Bueno, hori da ikusiko duguna, bai? Aurkezpena, erakutsi, bai? Bueno, hasi, eta lehenengo erronkan saratuko dut, alegia Nester Basterretxearenean. Bale? Zer egiten dago desagertu den apostolua, eta esan dizuet erantzun zuzena, hauxe da, bai? Nik ala erabaki dudalako, bai? Hemen sakatu, bibaliri eman, eta kodea sartzen zait. 1, 2, 3. Eta gero automatikoki, urrengo diapositibara pasatzen da. Lehenengo erronka gauzatua, zorionak, bale. Bigarren erronkara pasatzeko, urrengoan sakatuko dut. Gogoratu orain kodea eskatu beharko dira, Hori da, bale? Orduan, nik eskuratutako kodea sartuko dut, bidali, eta bian Xabier Egañaren erronkarekin hasi beharko dut, bale? Ba, hori zuen dena, ea lagungarri zaizuen, bai? Venga, agur.